Bueno, laugarren ekuazioa. Bueno, hemen ja ikusita emoten dau pizkat, beldur pizkat emoten dau. Horren beste zatiki eta gauzak hortik, baina burua erabiltzen baduzu, eta honekin nahi izan dute erakutsi, azarritan izan dutena, hau da, simplifikatzen baditugu zatikiak aliketarinen, asko simpleago geratzen direla gauzak. Asko simpleagoa, geratzen da. Lehenengo jongo gara bidertzen. Minus bi bider parentesis hau, minus bateren bider un parentesi, eta minus bat biren bider beste parentesi. Horren daukagu. Lau, minus bi bider x biren, gradu da minus bi x biren. Hemen, simplifikatuko dugu, bi zati bi, gero. Minus bi bider minus x karratu, da gehi bi x karratu. Minus bat biren bider 6x karratu, geratzen, minus bat beren bider 6x karratu, geratzen da, minus 6x karratu zati iru. Eta hemen, simplifikatuko dugu. Eta gero, minus bateren bider amabost, geratuko da, minus amabosteren. Eta hau ere, alda simplifikatu. Berdin, minus bat biren bider 2x, minus 2x zati bi. Hau ere, simplifikatu alda. Eta minus bat biren bider amalau, ez da, ken amalau biren. Eta hau ere, simplifikatu alda. Simplifikatzen baditugu guzti horiek, geratzen da. Lau, ken x, gehi 2x karratu. Ken 2x karratu. Ken bost, berdin, minus x eta ken zazpi. Ikusten duzu zelako simple geratu dan, hemen MKT egin barik, ez bez. Sarritan, gertatuko da, MKT-ren erabilera zuek pentsatea hobetu izango zala hortik, eta benetan merezi dagoela, egitea lehenengo pausu baten ikusteko, ea zatikiak simplifikagarriak geratzen diren. Simplifikatzen badituzu, kasu honetan MKT ez da ere bili behar. Ekuazio honetan geratzen da gauza kurioso bat. Eta gogoratzen duzuen, hasieran ibili ginenean azaltzen ekuazioa zer zan, eta zer esan, eta zeintzuk gauzak alziren gertatu, egoazen oloko kasu bat. Hau da, biek izkarratu bat desagertzen da, minus x hau, beste minus x honekin desagertzen da, eta zer geratzen zaigu? Minus bat berdin minus zazpi, ez minus bat, parkatu, berdin minus zazpi geratzen da. Hau da, ekuazio honetan, galdetzen dana da, badago xen bat hemen ordeztuta, hauetan ordeztuta, bardinketa hau beteko dauena? Bardinketa hori jongara desarrollatzen, eta geratu da beste bardinketa hau. Bardinketa hau ezinezkoa da. Hau ez da inoiz betetzen. Horrek zesan nahi dau? Ekuazio honek ez du soluziorik. Zetxik, ez dago modurik xen bat sartuta ekuazioan, minus bat berdin minus zazpi bihurtzeko. Dena den, nahiz eta pausu hau ezakin emoten, onaino ekuazio normal bat moduan alda egin eta nahiko errez geratzen da, bi pausutan. Dena den, gogoratu, hasieran esan eban, olako gauzak gertatzen direnean, erabili behar duzue burua erantzuna emoten jakiteko.